Kaixo, gaur azalduko dizuet nola jokatu behar dugun lurrean pertsona bat aurkitzen dugunean. Lehen mailako balorazioa egingo dugu, eta kontzientzia eta arnasketa baloratuko ditugu. Beharrezkoa bada, alboko segurtasun posizioan jarriko dugu. Lehenengo gauza pertsona kontziente dagoen jakitea da. Horretarako, haren ondoan jarriko naiz. Sorbalda leukin astindu eta ozen esango diot. Ondoan zaude, entzuten didazu? Ez badu erantzuten larriagoa izan daiteke. Kontziente badago, baina minutuz edo ondo ez badu, bat bira deitu eta laguntza eskatu behar dugu. Kontzientziarik ez badu errazonatzen, laguntza eskatuko diogu ere bat bi deituko diogu. Arnasketa balorazioa. Kopeta kokotz maniobra egingo diogu. Burua atzera eramango dut. Kokotza altxatuz. Ikusi entzun eta sentitu 10 segundo. Bularra mugitzen dut den begiratuko dut. Arnasa entzun eta nire mazailetan airea sentitzen saiatuko naiz.